Produktu diseinua behar zehatzak asetzeko sortzen diren objektuen asmakuntza, garapen eta hobekuntza prozesua da. Prozesu horretan, ez da estetika bakarrik kontuan hartzen. Funtzionaltasuna, ergonomia, bideragarritasun teknikoa eta erabiltzailearen esperientzia ezinbestekoak dira. Esan bezala, ezaugarri nagusietako bat funtzionaltasuna da. Produktu orok modu eraginkorrean bete behar du dagokion helburua. Formak ezin du funtzioa alde batera utzi. Diseinu modernoaren printzipio nagusietako batek, Bauhaus eskolarekin lotutakoak, produktu baten formak haren erabileraren araberakoa izan behar duela defendatzen zuen. Beste ezaugarri garrantzitsu bat ergonomia da. Produktuaren diseinuak giza gorputzaren neurri, gaitasun eta mugetara egokituta egon behar du. Ondo diseinatutako objektu batek, erosoa, intuitiboa eta segurua izan behar du. Produktuaren eta erabiltzailearen arteko interakzioak naturala izan behar du, hala nola tresna bati heltzean edo gailu digital baten interfazean. Estetikak ere funtsezko rola dauka. Izan ere, materialek, koloreek, proportzioek eta akaberek produktuaren pertzepzioan eragiten dute. Diseinu erakargarriek konexio emozionala eragiten dute eta proiektuari merkatuan bereizten lagundu diezaiokete. Hala ere, estetika ez da azaleko dekorazioa. Produktuaren identitatearen eta helarazitako mezuaren parte da. Berrikuntza ere ezaugarri garrantzitsua da. Produktu bat diseinatzean, irtenbide berriak ematea edo lehendik zeudenak hobetzea izaten da helburua. Horretarako, baliteke teknologia emergenteak, material berriak edo fabrikazio prozesu efizienteagoak erabili behar izatea. Bideragarritasun teknikoa eta ekonomikoa ere kontuan hartu behar dira. Izan ere, diseinu bat modu errealista batean ekoizteko, kontuan izan behar dira kostuak, jasangarritasuna eta logistika. Hori dela eta, diseinatzaileentzat ezinbestekoa da ingeniariekin, fabrikatzaileekin eta marketing adituekin elkarlanean aritzea. Gaur egun, jasangarritasuna ezinbesteko irizpide bilakatu da. Produktu baten bizi zikloak, hau da, lehengaiak lortzen direnetik, produktua birziklatzen edo berrerabiltzen denen arteko tarteak, zuzenean eragiten du produktuaren ingurumen inpaktuan. Horregatik, gero eta gehiago diseinatzen da, iraunkortasuna eta ekonomia zirkularra kontuan izanik. Azkenik, produktu diseinua erabiltzailearen esperientzian zentratzen da. Objektuaren funtzionamenduaz gain, hura erabiltzean pertsona nola sentitzen den ere garrantzitsua da. Sinpletasuna, argitasuna eta koherentzia erabakigarriak izaten dira pertzepzio globalean. Laburbilduz, produktu diseinuak funtzioa, forma, teknologia eta testuinguru soziala integratzen ditu. Ideiak irtenbide ukigarritan eraldatzen dituen prozesu estrategikoa da. Produktu bat diseinatzea hortaz, ez da objektu bat sortzea bakarrik. Pertsonen eta haiek egunerokotasunean erabiltzen dutenaren arteko harremana diseinatzea da.